Txillardegi ekarri zigun haize berri bat. Txillardegi ekarri zigun, nik esango nuke kaleko haizia, kaleko bolada euskararentzat. Han irakurtzen genuena testu literarioetan, saiakeretan eta barrekoetan beste tenore bat zeukan, beste espiritu bat zeukan, beste esanai bat zeukan. Lehenengo adiskide baten heriotzak suposatzen duena, atsekabe handi bat, eta gero galera handi baten zuloa gelditzen dela hor. Baina era berean ere momentu interesgarri bada gogoratzeko zenbat lan egin duen gizon honek euskararen eta Euskal Herriaren alde. Eta eskerrak olako pertsonei gauden tokian, eta egongo gara oraindik hobeto etorkizunean. Eta beraz, uste dut, tristura guztiarekin poz bat ere sentitzen dudala. Baina bere familiari batez ere, eman nahi nioke dolumina, ze olako galera bat etxean bizitzen da inu baino gogorrago. Dudarek ez. Txillardegi zerbait izan balimada, izan da euskararen gizon handia, euskal kulturaren sortzaile eta bultzatzaile oso garrantzitsua, eta gero abertzalea. Gizon handia eta bere bihotza, bere iniziatiba, bere sormena, inoiz alderdi edo sigla batzuek jaso ezin izan duena, bildu izan ezin duena, benetan herri gizona zelakoz zabala eta aberatsa. Ikasle nitzala bere liburu asko ikasgai genituen, eta neurri horretan euskal gramatika gintzan egindako lana importantia izan zen, eta gaur egun oraindikan ere bizirik dirauen ekarpena da. Pentsatzen dut euskal filologia ikasten dutenen askok ezinbestian eskura behar dituztela izan Txillardegi edo Jose Luisen sormen lanaia guztiak. Gaur prentsan begiratzea nahikoa da, zer dan jakiteko, zer izan den, eta guretzat oso beharrezko izan da gizona. Aurrelaria beti danik, hasieratik, guztian batez ere euskaltzale porrokatua, gizakoia erabat, eta asko maitatu duena, eta oso maitatua dena, bertan ere hilda gero ere. Sekolako kalera, eta bakarrik esango nuke jende gutxik eman diola herri honi, euskal herriari, gizon honek Txillardegik eman dion adina. Alde batetik galdera dela esan liteke, baina bere ondarea hor gelditzen da, bere ekarpena oso handia izan du da, bai hizkuntzalaritzan, hizkuntzaren normalkuntzan, bai euskal literaturan, erabaki horra, arlo askotan, eta baita ere politika gintzan, beti berak utzitakoa hor dago, eta orduan alde batetik galera baldin bada ere ondarea hor dagoen ezkero, esan dezakegu Txillardegi bere ekarpena egin diola herri honeri, euskarari eta euskal literaturari. Ez dakit, persona handi bat joan zaigula, bizilegea izango da, baina tristura, eta oso importante izan da Euskal Herriaren azken historian, oso persona importantea. Jose Azurmendik esatezun bezala artikulu baten egon da denetan. Pasarteik importantenetan, bai kulturan, bai politikan bera hor zeon, eta ezingo nuke bat azpimarratu. Familiaren ondoan egon ezan nahi dugu, dudarik gabe Txillardegiren galera izugarria suposatzen du euskal kulturarentzat, abertzalegoarentzat eta Euskal Herriarentzat orokorrean, eta dudarik gabe bere legatua, bere usta, bere lan oparoaren usta betirako izango dugu. Gure partetik azpimarratzea Jose Luisen lana, euskararen normalizazioaren alde egin duen bidea, eta arlo honetan ari garen guztioi
bere irakaspena, utzi dugun irakaspena, ez? Bidegile izan da, iraultzailea, eta integroa, erabat integroa, eraberian apala. Eta gure aldetik adierazi galtzen dugula, gizon handi bat argia galduko dugula, baina berak diseinatutako, berak egindako bidea gu jarraitzeko presko dela. Gure dagoen familiari eta jarraituko dugu. Bueno, eriotza, pena handi bat, baina Txillarregi suposatzen duena da, nik uste dut bera dela euskera eta gure kulturaren motore oso importante bat. Ez dut uste esatea dagoenik berak idatzi zituen novelak edo berak euskeraren alde egindako apustu edo borroka horiek edo gure gizartearen alde egindako. Ez ditzake konkretu gauza batean geratuko. Nik uste dut esan bezala motor bat izan dela eta motor hori oso garrantzitsua da. Eta orokorrean nik uste dut bera izan dela egin duena eta lan egin duen gizona eta hori da azpimarragarria. Nik uste dut Euskal Herriarentzat galera handia izan dela. Uste dute egun honetan zehar hainbaten ahotatik entzunari gaela zein izan zen bere ekarpena politika, bere ekarpena literaturan, bere ekarpena hizkuntzalaritzan eta bere ekarpena soziolinguistikan. Azken finean euskal soziolinguistikaren lehen urratsak berak eman zituen. Nik uste dut euskararen beharretatik ekarpenak egiten zituen gizona izan zela Txillardegi. Marketing instituzionala zaratago edo politika ofiziale zaratagoko azterketak egiten zituela. Hor utzi digu bere ondarea, euskalgintzan jakin izan dugu hori dana erabiltzen. Azken finean gure herria euskalduntzeko bide honetan bere ekarpenak beti izango ditugu presente eta noski bere adorea azken finean etzan bere bulegoan, bere aurkian eserita geratzen zenetakoa. Nik uste dute kalean ere bazegoen, salatu behar zenean salatuz, baina beti ere modu ere ketzailean. Bide lagun izan dugu eta inoiz gure hizkuntzaren berreskurapenaren historia kontatzen dugunean Txillardegik ohoreko tokia izanen du. Bueno, kolpe gogorra izan da, Euskal gizartearentzat, Euskal Herriarentzat. Bueno, bizitza legea da, baina halako momentuak beti gogorrak egiten dira. Eta, Txillardegi bezalako gizon bat, zalantzari gabe ekarpen ikaragarria egin dio Euskal Herriari, euskerari, ezker abertzaleari, zalantzari gabe aitzindaria izan zen, berritzailea, eta, balako pertsonak galtzea beti golpea gogorra izaten da eta tristura handiagoa. Baina, bere ekarpena beti egongo da hor, eta, gure helburuetan eta gure lanean beti gurekin izango da eta elkarrekin egongo da.